Eizen joan behar dugu. Aldatu aldituzu galtzontzilloak. Bai, zongori aldatu dizkio. Berdin dio. Eraso! Bikaina. Arriaroa amaituta. Brontziaroan gaude. Nondik zatozu? Harriarotik? Tribua salbatu behar dut. Zetainako bidea handik da. So throw your sticks and throw your stones, cause you ain't gonna break my bones. Utzi bakean gure tribua! Lotxekapi... Ta irabazten espadugu, Bizitza osoa mehazuloan lanean igaroko dugu. Mehazuloa? Ausarta zara, petarra. Eta inazoa, lagunduko dizu. Urde, egon hemen. Ez dut inoren arreta erakarri nahi.